Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, segideok, aitor ditzan humiltasunez gure bekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakikula jainko guzti zautsua, eta gure bekatuak barkaturik eramaten zala betiko bizitzara. Egin dezan notoiz, hoi jainko, gure harime horrelako gorputzaren iziketan agintzen diguzu. Laguna ezaiguzu bekatutik ies egiten, eta zuk maitasunez agindua bihotzez betetzen. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta rege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Daniel profetaren liburutik. Jauna, jangoiko handi eta beldurgarria, elkargoa eta errukia gordetzen diezuna, zu maitatzen eta zure aginduak betetzen dituztenei. Guk bekatu egin dugu, txarkeria egin dugu, gaiztoak izan gera eta bihurriak, zure agindu eta erabakietatik saihestu egin gera. Ez ditugu entzun zure sarritzari profetaritzak, gure erregeei, gure handizkiei, gure arbasoei eta lurreko herri guztiei zure izenean haiek esandakoak. Zurea da jauna zuzentasuna, gurea berriz aurpegiko lotxakizuna. Hala gertatzen zaigu gaur guri, Judako gizon guztioi, Jerusalengo bizilagunei eta Israel guztiari, zure aurkako pekatuengatik, hemen eta non nahi, zuk sakabanatu dituzun lurralde guztietan daudenei. Jauna, gurea da aurpegiko lotxakizuna, gure erregeena, gure handizkiena eta gure gurasoena. Pekatu egin bai dugu zure aurka. Jaunarena gure jangoikoarena da, errukitzea eta barkatzea. Haren aurka jaiki bai gera. Ez dugu entzun jaunaren gure jangoikoaren mintzoa. Ez diegu jarraitu bere zerbitzari profeten bidez eman zizkigun legei. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Ez jardun gurekin jauna gure pekatuen neurrira. Ez jardun gurekin jauna gure pekatuen neurrira. Ez gogora gure kaltetan gurasoen pekatuak. Betorki uleister zure errukia oso doakabe gertatu bai gera. Ez jardun gurekin jauna gure pekatuen neurrira. Izan zakizkigu lagun jainko gure salbatzaile, zure izenaren ederragatik. Atera gitzazu eta barka gure hobenak zure izenagatik. Ez jardun gurekin jauna gure pekatu. Jauna zuekin, Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan Jesusek honela esan zien bere ikasleei, izan zaitezte errukiorrak, zuen aita errukiorra den bezala. Ez epaitu eta ez zaituzte epaituko. Ez gaitzetsi eta ez zaituzte gaitzetxiko. Barka ezazuen eta barkatuko zaizue. Eman eta emango zaizue. Neurri zabala botako zaizue altzora. Eta betea eragina gainezkakoa. Zuek erabiltzen duzuen neurriz izango zeraten neurtuak. Jaunak esana. Jesusek erakutsitakoak aholku, kontseju, bikainak aukeritzak egun gure bizitzarako. Gure eguneroko bizitzan argia ematen digutenak. Biziari nola aurregin, ingurukoekin nola jokatu, gure buruarekin ere nola bakean egon. Eta
gaurko kontseju hau benetan baliotsua denik ezin bukatu. Eskatzen dugu Jesusek errukiorrak izan daitezela. Askotan agertzen zaigu ideia hau. Jesusek ez du nahi bere jarraitzaileak izan daitezela zorrotzak, besteekin gogorrak, besteak baino hobeak edo sentituko baina bezala, besteak juzkatzeko, besteak hankazpian hartzeko bezala horakorik ez du nahi Jesusek. Ikusten dugu berak nola tratatzen zuen mundu guztiarekin, zen nolako errukia, maitasuna, konprentsioa erakusten ziren guztiei. Horrek ez du esan nahi, gaizki dagoena ametitu behar denik, edo injustizia, edo gaizki dagoena, edo zeikasutan ontzat eman edo horakorik ez. Baizik eta besteak juzkatzean ez degula gogorrak zorrotzak izan behar. Horixe da, Jesusen nahi duena bere jarraitzaileak halako konprentsioa, halako bihotz zabala eukidezagula. Eta batez ere humiltasunetik abituz. Jakinda guk ere gauza asko gaizki egin ditzakegula eta nahi degula besteak gurekin ulerkorrak izatea, konprentsioak izatea. Horregatik esaten digu Jesusek, zuek erabiltzen duzuen neurriz, izango zarete neurtuak, batez ere zabalak eta ulerkorrak izan daitezen. Horregatik esaten dugu, emateko, laguntzeko, gainezka gainera, barkatzeko, askotan errepikatzen dugu Jesusek hori barkatzen saiatu beharra daukagula, adiskidetzen, sekuleko garrantzia ematen dio hori Jesusek. Eta guk hoxe egin beharra daukagu, saiatu bere hitz hauek beti bihotzean eramaten. Humanoa geranez, haula geranez, askotan ez dugu lortuko akaso konplitzea, baino bidea zein den, nola jokatu behar dugu, zer den mesedegarriena jakitea gauza handia da. Horregatik, Jesusek egiteko eta emandako kontseju ederrau, guk gure barnean auki dezagula, gure bizitzan gero praktikara eramateko. Egin ditzagun orain eskariak. Eskatuko dugu bereziki, gaixorik duten guztien alde, jangoikoak indarra, osasuna eman dezaien, eskatzailearen jaunari. Eta gure hildakoen alde ere erreguruko dugu. Gaurko mezasako bereziki kontutan hartuko ditugu Juan Lasarte, Inaxi Etxezarreta, Zestau Zubidur, Dominiko hildakoak eta Juan Jose, eta Tiraku Gustavo Dominiko hildakoak. Jaunak bere baitan hartu eta handik gurean egin dezaten eskatzailearen jaunari. Entzun eta honak bihotze egiten dizkizugun eskakiak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
Eskerrak jangoiko gure jaurri. Egokira bai eta zuzen bai eta beti zuri eskerrak ematea jauna aita guztiz santu jangoiko guztigun beti horri. Guk zuri eskerrak ematea nahi duzu, penitentzia eginez eta janeraketan neurri hartuz. Horrela, gure pekatari arrokeria ezinik eta goxetik jateko emanez, zure bihotz zabalaren atzeko izan gaitezen. Horregatik, aingelu guztiekin batean, bihotz batez gorespen hau kantatzen dizugu. Saldu zutenean eta bere gogoz guruntzera zegoala, hori hartu eta eskerrak eman izatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Artza zuen eta jak guztio kontatik, hau nere gorputza bata zuentzat eman duena. Ahalkoa berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Artza zuen eta edan guztio kontatik, hau nire ogoraren kalizara da, itun berrietan etikoaren ogoa, zuentzat eta askorentzat ekatuak markatzeko isutiko dena, ekizue hau nire ogoitari. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen begirotza eta bizuera gogoratuz, biziaren okia eta salbamenaren kaiza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sartuntzari urratu gaituzunako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristorenko zodonak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure izan, eramazu maitasunozka Frantzisko gure itasantuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna besteko itxaropenak mantikan gure semeak eta hildako guztiak, bereziki, Juan Lasarte, Inasi Etxezareta, Zestau Zoludo familiko idakoak eta Juan Jose, Irapu Ustadoz familiko idakoak, eta hildako guztiak akitzazu zure ortegian argitan. Errukizak izkitu horren, guk guztio betiko bizitzen itxerezagun, jangoikoaren Ama Maria Doatxoarekin, San Jose Teresarekin, Apostolo Santuekin eta gizarte guztietan, zure adiskiren izan diren santuekin, haiekin batean gorez izadu, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko guztitun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak, agindu erakutsiak jarraituz, bidur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zeraman, santu izateri zure izena, etorreni zure erregikoa, egiteri zure naia, zerua bezala lurrean ere, emaik
hangoiko menditotxa, zuk entzen duzu horrekatua. Hona hemen, hangoikoen menditotxa munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren dira dituak. Jauna, ez dio,
eta elkarrenganako maitasunean leiala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jaun zuekin, berika zaintza